Kaixo, jarraian G69 zikloa zelan funtzionatzen duen edo zelan programatzen den azalduko dizuet. Alde baterik aneza, G69 zikloa zulaketa ziklo bada, baina G83 eta G81 tekin konparatuz, G69 zikloa zulaketa sakon zikloa da, baina pauzu aldakorrarekin. Programatu behar ditugun parametroak ondokoak dira. X ardatzaren hasierako kota, Y ardatzaren hasierako kota, Z ardatzaren hasierako kota, zulaketaren zenbatekoa izango da, zulaketaren pauso bakoitza zenbat milimetrorakoa izango den, barotzaren posizionamentua, D parametroan aproximazio distantzia jarriko dugu, AC parametroan zenbat zulaketa pauso bat egin ondoren zenbat atzeratu egin behar den barautza, sakonera guztia egiteko kontu da izan da pauso bakoitzaren milimetroak zenbat pausotan egin behar dugun, temporizazioa, sakonera txikiena zenbateko pauso txikina zenbait milimetrako izan beran, eta erredukzio faktura beti bat jarriko duguna. Behin parametro guzti hauek identifikatu ondoren, simulazioa edo mekanizazioa horrela izango litzake. Hau izan da dana.